Da sare sozialetan hasi sinaten pixkat, inorreket zitzekin konzertuak ematen hasiko sinatela, o diskei gata bertzen dutela, eta izan nuen pixkat puntazo bat esateken bezala, ez da? Sorpresita. Etxian ez zitzekiten. Bueno, etxian bai... Etxian bai ematen genuen koñazo agatik. Baizela unak baita. Baizela unak bestiak ez. Ba, eta ba, launak ere ez egiten, bueno, a ber, gu betian ikibilegia musika iten, ba, normal, geratzen ginen musika itera, ba, beti bezala. Da, traste. Baina gu ja hasi ginen, ba, bizkate serio gartzen, ja, ba, genikien talde bat inbarten duela, no seke, baina, bueno, gu betiko lez, musika iten. Claro, suelen ara, eta de repente, ostras. Kantak egiten, abeste. Eta no... nola izan nuen salto hori, a ber, sare sozialetan hasi zinaten, nun jarri zenuten, nun izan nuen boom hori, edo... Ez, eta hasi ginen hori, ba, Instagram kontua, eta YouTubeko videoklipa. Vale, ja dupla bezala hasi zinaten hor? Bai. Bai, eh? Hor ja, le... Hori, ireki genuen kontua, eta atea genuen bideo bat. Vale. Eta hor ja, hori arkezpena izan zen. Eta hortik aurrea ja, ba, kantu bideo, bolan hasi ginen, ba, sei hilabete holan, ba, sei kantatera genitun. Ados. Mm-hmm. Hilabetean bat edo, gutxi gora bera. Ja, basen euskaten atea eta juntzinaten gutxi gora bera argitzen, ba, edo pizkatola izango bat, no? Erdi, egin. Bideoa ja grabatuta, kasi udaratik. Bai, hori, vale. Udana ja hasi ginen grabatzen, eta gero... Azaroan edo, eh? Bai, azaroan edo lakon dure lengua, claro, eh? Osea, ya erdi makina uta zeon. Claro, claro. Zue ya ikusi zen duten bidia, baino, jendia irakusten aiz izate pixkanaka hor du, ez da? Ados. Eta, zuek espero zen duten arrakasta hori, o gutxi irut zaizue izan dana, o nola esiak bueno, kasuntua? Hemen gaude, eh? bai, hemen bali mazalde, oso ondo indezuela seinale. Baina, adibidez, zenbat like eukizitu no, nik nola kalkulatzea zenbat jende jarraitzei zuen, o duplan, zenbat jarraitzei askazue guantxe? Hori gero kontzertuetan ikustea. Bai. Instagramen eta erdi bulua da dena, no? Ja, sare sozialetan, mucho like, mucha hostia, bai, no? Bai, gero realitatea bat historio, bai. Eta gero, amabos pertsona, no. Hori, bai, ikusten jutea. Kontzertuetan batez ere, o kontzertu, ba, deitze izutela, ba, ez dakit nora juteko, ez dakit. Hori ikusten duzu, ba, jendeak ere dupla sautzen dula, kontzertuetara juteko asuma daukala. Bai, irrikitan xokela, porque sare sozialena erdi... Arrarua. Bai, eta ez dakit nundikan da nola iditu ba, eta nola, eta ze jendia den, o benetazko jendia den, o ez, ok, zeos. Vale, eta adibidez, lehenengo kontzertuan, nun izan nuan, eta nola lortu zenuten plaza horta gutia? Kontaktuekin. Gasteizen izan txan. Gasteizen, baino kanta, lehenengo kanta batea, eta handik urte betera jakasi edo. Vale. Orduan ja jendiak itzen txu. Duplan inguruan, gogia genitun 6-7 kanta kaleratuta, bai, Gasteizko jaietan, no? Guri izan zan, kostatu zitzaiguna pixkat, direktua preparatzea. Porque, bai, oi, aldaketa hundila. Kantak eta pelikula guzila ine geneukan, baina ez geneukan ez bateriarik, ez ezer. Eta bai. Orduan, pues hori, lokal bat hartu, montatu bateria, berno lehenko den, ez dakiz, eh? Osea, ik bateria ze jotze guan, elektronikoki orduan, no? Nik bateria beti anik jo txikitatik edo, baino ez, momentu hortan eneukan bateriaik, porque saldu inun, bateria ordenadoriakin.